eta eskerrik asko zuen etxea etortzea utzi diguzuelako, oso etxe polita dakazute, eta, bueno, saiatuko geha zuekin kontzertu polita egiten, badakit ikasten egon duzea zela abesti guztiak ondo, osea, kantako zaigu gauza bat oso polita, bai? Orduan, ongi etorri denoi. Eta panderoa pixka joko dugu, alaitxe den, eta gustatzen zaizuen.